Kaixo. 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 Zu moduz? Ondo. Eta zu, zelan ondo? Oso ondo. Oste naiz. Zure izena? Javi, eta zurea? Zuaitz. Oso ondo. Itaskotako Javi. Bai, berdin. Zaizara? Arrantzan. Arrantzan. Saxofoia jotzen hemen San Ginesen. Saxofoia jotzen? Nun? San Ginesen. San Ginez? Herriko ermita. Ermita. Leku hona da ensaiatzeko, ala? Niretzako bai. Bai, aspalditik jotzen duzu edo? Txikitatik. Txikitatik? Bai. Hau da daukasun saxofoi bakarra edo? Ez, dauzkat beste hiru. Lau dauzkazu? Nire semeak. Zure semea? Bai, bai. Ah, bai? Bai. Zebaz, asko zaintzen dituzu, ala? Bidaltzen ditut medikura, lutier batera. Lutierra da instrumentuak eta konpontzen ditu. Hori da bere medikua. Zainonak dira? Bai. Zertan? Oso ondo portatzen dira, ez duten egar egiten. Ez dute negar egiten, segun nola jotzen duzun, klaro. Hori da. Ni joko banu igual, negar eta oiu. Segurazki. Bakarrik jotzen duzu saxofoia, zuk bakarrik edo... Ez, jotzen dut herriko bandarekin, txaranga batekin, DJ batekin, eta baitaren nabil rock talde batekin. Saxofoia jotzen? Bai, bai. Osa, esan daiteke, estilo desberdinak jotzen dituzula. Bai. Egin genezake frogatxo bat, adibidez, estilo desberdinak entzuteko? Nahi duzunean, orain. Bai? Vale. Adibidez, lehenengo zeingo genuke. Paso doble bat. Paso doblea? Bai. Beste estilo bat, adibidez? Txaranga tipo musika bat. Txaranga. Eta roka edo zerbait hola musika gogorragoa? Bai, zutagar adibidez. Zutagar. Bai. Ilia eta badaukazu pizka rockeroa edo heavya edo, ez? Bai. Zenbat denbora dara zure Bai, daramatzat, 3 urte eta 8 bederatzi hilabete ia moztu barik. Eta nolatan, edo lehen nola zenuken ilia? Ni lehen kasamotza nintzen. Kasamotza? Baina, egun batean, nire amarekin tontoaren egiten, zan nion, igual me dejo el pelo largo, no tienes huevos. Barkatu, se esan duzu, no tienes huevos. Pues, gaur arte. Amari izan zen igual me dejo el pelo largo. Bai. Da berak esan zizun? No tienes huevos. Justo behar dena. Gaur arte. Eta hile hori zaintzeko, Javi? Garnier fructis hidrarrizo. Ego ditzen duzuna? Frizoentzat, hilek izkurrantza. Bai. Eta, ondo doakizu? Uste du baietz. Zeran dago, ondo, esarto. Ondo dago. Anunzio bat egiteko modan zaude, Bai. Garnierrentzat. Ondo ordaintzen badute? Egingo zenuke. Esan daiteke, hile asko aldatu zaizula, orain dela 3 urtetatik ona. Asko aldatu zalela, fizikoki edo... Bai, fiziko be, bai. Orain dela 7 urte edo, 123 kilo pisatzen nituen. Zenbat? 123 kilo. Eta orain? Gaur goizean pisatu naiz, 86. 40 kilo jetxituzu. Bai. Badaukazu argazkiren bat edo ordukoa? Bai. Bai? 2016koa jartzen duen. Hau zuzera? Bai. Ojo ikusi? Asko aldatu zara. Egun batean, etorri ziren bikote bat tabernara, galdetzen, ¿dónde está tu hermano gordo y calvo? Zuri? Bai, honengatik, bai. ¿Dónde está tu hermano? Gordo y calvo. Honen bila joan ziren. Bai, eta aurkitu zuten hau. Kriston aldaketa. Bai, Esan diazu San Ginez ermita dela hau, eta Bai. parkea ere bai. bai. Garrantzitsua da Bastida, no? Ezaguna da edo... Bai, ze justo parke honetan, maiatzaren amaieran egiten da la batalla del vino, zaten duguna. La batalla del vino. Bai, Zer da, ardoa edatea edo zer da? ez, botatzea gure artean. Bota? Ba, gustatuko loitzaik egun baten hori ikustea edo... Begira, justo gaur lagun batekin entrenatxera, no? Entrenatu zertan? Ardoa botatzen. Eso, Bera da? Kaixo, Javi. Ana. Kaixo. zelan? Zure izena? Ondo. Ana, Ana, Zuaitz. Osea, entrenatza zoazte ardoa botatzera. laizter izango da ardo bataia, así que... Bai. Entrenatu behar da? Bai, pizka bat. Ostra. Irurok entrenatuko dugu? Bai, Bai? bai. Erropa aldatu beharko da, ezta? Bai, igual aztertzen gara horretzean, eta daukagu arropa. Bazen? Guazen, Guazen ba. orduan. Cantar, siempre cantar, pam, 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 con el pim, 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 con el pam, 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 pam. Aquel que no beba vino es una... Bueno, equipo. Habe gaude? Ana, zer daukazu hor? AK-47, AK-47, baina, zerekin beteta? Tak, ardoa. Vale, nik edo dago hemen.
Eta gero, baita dozko hemen, Para rematar. para rematar, balde ardoz beteta. Perfecto. Bale, jantzia, importantea. Txuriz. Zertxo bai txuria beti. Txuriz etortzen bazara, bustita bukatu behar duz. Ardoa ere, en fin, hau hartu dugu, Botatzeko, oberena. botatzeko berena. Bai, bai. Eateko ja, Coca-Cola pizka batekin igual bai. eta kola di, igual barrena. Hori da. Bale. Ba, 3, 2, 1. Hala. Goaz. Ostras. Hil. Bueno, esperientzia? Ona, ez da? Hoxe esan, la batalla del vino. Bai. Ikusiko dugu altzailea zein izan dan? Bueno... Altzailea? Gehiago entrenatu behar dut. Bai. Edo bestela, la batalla del vino etorri, Bai. noiz etorri behar da? Aste santoak bukatu eta 40 egunetara. Bikote, eskerrik asko. Bai, zeuri. Kau, sus. Iraia, Saliniasko jaietarako aurrekontua espadizuete igotzen, urrengo jaietarako musikari bikotea badaukazue. Javi saxofoiakin da pagadi bomboakin, Zuen buruari galdetuko zenioten zergatik nagoen hola jantzita. Ba, kontuak atera ditut. Eta aste santua baino 40 egun geroago, noiz da? Hemendik 2 egunetara, maiatzako 24. Eta egun hortan badakizue zer gertatzen den Bastidan. La batalla del vino. Gauza bateta soartu naiz. Bastida udalerria, osoki, dela Arabako Errioxako herririk abstemioena. Salini zen ardoa edan beharrean, ura edan. Bastidan ardoa edan beharrean, ardoa bota egiten duzu. Harrigarria da. Eta ze gertatzen da, la batalla del vino egun hortan, herrian eta herritar guztiak ardoz bustitzen direla. Beraz, egun hortan herriari izena aldatzen diote. Bastida beharrean, bustida. Eskerrik asko.